Kaixo, eguerdi ondan hori, eta eskerrik asko etortzeagatik. Hemen gara solasaldi txiki bat egiteko Izaro eta Michel Dukaurekin, eta nire izango naiz koordinatzailea, izena Antxon Iturbe da, berria eta badoken eta ibiltzen naiz kolaborazioak egiten. Eta lehenengo gauza pentsatzen, pixka eta orkestea gure bi solaskideak zeintzuk diren gaur. Garbi ikusten den bezala ere, generazio belaunaldi salto jauzia handia dago bion artean, eta solasaldia ere pixka eta hortikan eraman nahi nuke, ezta. Alde batetikan Michel Dukau daukagu, 1951an jaioa, 76 urte beraz. Eta, zuk ibilbide oso luzea dauken musikaria da, nunbaiten irakurri non eskarmentu handiko musikaria, zarela gustatu zitzaidan hori, takit. Polifazetiko. Polifazetiko, hori, bai. Irakurri noen behin. Bai, hori garbi dago. Errobi taldean asistinean, 70. hamarkadan, Anjei Dualderekin, agian lehenago ere. Bai. Gero, hainbat musikariekin ibilitzen elkarlanean 80ko hamarkadan, Txomin Artola, Ruper Ordorika, Iñaki Izmendi, jazz talde batutan ere ibilita zaude ere bai, Bernard Lubaten trigarekin, Parisera juntzinean bizitzera ere, han ezagutu zenun Caroline Phillips, egun zure bikotea edo zure emaztea dena, bai bizitza errealean eta baita artistikoan, esango genuke. Berarekin batera bikote bezala hainbat disko plazaratu dituzue eta Bidaia taldea ere osatu zenuten bion artean eta beste musikari batzuekin batera. Beti ere, folk doinuak eta munduko folk doinuak, folk doinu ezberdinak eta nahazten. Eta azken aldi honetan, Oreka TX-ekin elkarlanean ibili izan zara, eta gero Tostabanda jarri dezu martxan. Ekimen kurioso, interesgarria, Europako 7 herri, Euskal Herria, Galizia, Irlanda, Eskozia, Gales, Kornualies eta Frisia. Atlantikoari begira eta hizkuntza propioa duten 7 herrialdetako kantariekin egin dituzue abestiak eta dokumental bat ere egin dizu horren inguruen, ezta? Ikusten duzun bezala, ibilbide luze, oparo eta aberatsa dauke Michelek alde batetikan. Eta gure beste aldetikan Izaro daukegu, 83an jaioa, beraz 24 urte. Hau, elkarrizketarako bere puntu badaukelako esango dut, 42 urteko aldea dago bion artean. Belaunaldi bat baino gehiago. Mire esker azpimarratzea. Azpimarratzeagatik. Badakit pixkat desoroso izan daitekela, baina garrantzitsua zen iretzako azpimarratzea. Belaunaldi baino gehiago bi belaunaldiko jauzia nik uste dagoela zuen bion artean. Horren noski Izaroren ibilbidea askoz motzagoa da noski. Disko bakarra duzu, OM izeneko diska. Eta 2014an hasitzen duen zure ibilbide musikala. Eta ordunik, hameak kontzertu eman izan dituzu, eta pixkanaka zure izena ezaguna egiten ari da, eta ospe bat lortzen ari zara pixkanaka, eta zure webgunetik bertatik aterata esaten du erraietatik jaiotzen zaion musika intimo eta sentsibilitate sakonekoa, inguruak harrapatzen ditu eta era saiestezinean. Bai, norbaitek idatzi ban hori eta nintzen ni zen. Erakargarria, dendo, baina... Bai, polite da. Polite da, testu polite da, noski. Gure solasaldi azteko planteatu nahi nizueken lehenengo galdera, da askotan musikariei eta elkarrizketatan askotan gustatu ikintzaik galdera hau egitean, nolabait artista eta pertsona pixkatere ikusten da, ez nondikan datorren. Eta nire galdera izango litzateke, zeintzu dira, Michelekin aldiz hasiko gara, zeintzu dira zure lehen oroitzapen musikalak. Eta horri lotuta ere, zein kantu edo zein artista pentsarazi zizun zuri lehenengo aldiz, ni hori egin nahi dut, hori bezalako izan nahi dut. Momentu hori.
Errango nuke nire lehen emozio, entzumen emozioa irratiarekin. Gai horretan ez zegoen telebistarik noski etxean, eta irratia noizbeika entzuten nuen nolako jazz musika, bakizu Dixieland edo New Orleans estiloan, beti baduzu tema bat dena elgarrekin jotzen duten, eta gero bada lehen improvisazio, eta gero bada improvisazio denak elgarrekin. Adibidez, trompeta bat bere aldetik, klarinete bere aldetik, eta tromboia, eta denak elgarrekin improvisatzen, eta momentu hori zen netzat, bai, oso zepolita den hori. Batzutan entzun nuen ere, edo dokumentalak, ez dakit, Afrikatik zerbait, ahotsa bereziak, eta nire lehen emozioak horiek izan zen. Noski bat nituen, etxean afariak edo bazkariak dena kantatzen. Ikuste duzu, hori normala zenetzat. Eta gero, hamaika urtekin, errango nuke, Beatles lehen kantuak. Piskat aintzinatik Elvis Presley olako zerbait emana gehiago uste dut, Oh, love me do, you know, olako... Olako duina. Hori, polita da. Eraiki genituen eskolako lagunekin, edo auzoko lagunekin, gitarra, kartoizko gitarra tintatuak, emateko izpilioan zinean, Ja. Eta handikan oso fite, hasi nintzen hamaika urtekin, uste dut, saxoa ikasten, konservatorioan, eta ezagutu nuen eskolan lizeoan, 12 urtekin lagun bat, gitarra batekin, eta hori nahi dut. Zeta noski, saxoaren klasea, ikasle hona nintzen, baina oso aspergarria zen. Eskalak eta ariketak, eta aldiz berak gitarra soili batekin, 3 akordekin, Beatlesen kantu bat egiten azuen, eta oso diverti beraz utzi dit gitarra zahar bat eta hasi nintzen soilik ikasten. Pop musikaren txispa. Baina erranoko nuken ere lehen Beatlesenak eta eta Rolling Stone, noski. Bazen kompetizio errentan. Edo zaude alde batetik edo bestean, ni biak nahi nituen. Zuri biak usan zintzaizkizu. Oso ondo. Eta zure kasuan, Izaro? Holan lehenengo aldiz konturatu nintzena musika gustatzen jatala eta abestu nahi nebala, behin ume txikixen nintzela, etxien takolo pirtx eta porrotx ikusten, eguen kantu bat, neskato bat jezartzen zala, holako txirrista baten gainien, pijama batekin eta txapeltxo batekin, ohera joateko prest. Eta abeste ban, kantu bat, olako nana bat, eta nik atzera botatzen aben, berriro ikusi, atzera bota, berriro ikusi, tarte hori, eta hor, esan neban nik neskato hori izen nahi dut. Ez dakizuen zein da nana hori, lotan nengoen, jolasten txirristan, nik betirako gogoratuko dut kantu hori. Polita. Behin porrotxi konta unotzen hau, eta porrotx asko emozio hau zen. Ez que oso histori polita da, oso polita. Bale? Hor zuten dugu, ez hori izango zinditzateke zure klik hori nolabait, hor oso polita. Beno, horren ondoren beste gauza bat planteatu nahi nizueke, eta baita hau ere nolabait gure solas saio hau egituratzeko edo oinarri bat emateko. Bata bestearekiko ere kokatu nahi nizueke, eta hortarako galdetu nahi nizueke, berriz ere, zure gandik hasita, gero aldatuko dugu ere, bestela. Eta zer da beste solaskidari buruz, zer da Izar hori buruz dakizuna, zer dakizu berari buruz, eta alduzun zintzotasun handienez, gustokoa edo interesgarria egiten zaizu egiten duena.
Bueno, hasteko badu nire alabaren itxura eta adina, beraz, da, puntio on bat, hasteko. Ez nuen ezagutzen, ezin dudan ezagutzen, begiratu dut interneten, gaur egun ezin duzu eskapatu hortatik. Beraz, bai, da belaunaldi ezberdina, bere kantatzeko modua gaurkoa da, jango nuke, nabaritzen da. Ongi, eta ezberdina, noski, ezberdina, ez da Xabier Leteren Lourdes Iriondo. Noski, beste belaunaldi garai bat bat, ziren, beste kantatzeko modu bat, eta hori naturalki aldatzen da ere, ez da bakarrik moda galdera bat, da normal, evoluzio bat, eta gaur egun bada estetika hori. Eta kantari asko dira modu hortan, eta ongi. Ongi lan seriosa da, iduriz, eta... Ondo. Azure kasuan Izaro? Nik jakin dut errobiko kide izen zala. Jakin dut ondinok jarraitzen da bela beste talde batzutan jotzen. Jakin dut iparraldeku edala. Jakin dut bebai nire amari gaztetan errobi entzute banien bigarren abotz ataz maite minduzala nire ama eta bera dala. Nire ama ni baino gazteagoa zanien. Eta jakin dut bebai bere emaztie Kaliforniarra dala. Ni Kalifornian bizi zen nintzelako denboraldi batez, eta orduen geratu nintzen datuakin. Eta... listo. Bueno, ondo dago. Bueno, beste galderatxo bat, orain honetan zurekin hasiko gara. Oso belaunaldi eta garai ezberdinetako artistak zarete biok, ezta? Eta horrek, nolabet bakoitzaren garaiak baldintzatu dituzuen zuen karrerak, ezta? Honetan ere, garai ezberdinak esaten dudanean, noskizu aktibon jarraitzen duzu musikaria zara, berez gaur eguneko garaia ere zure garaia da. Baina, galdera hau planteatzeko garaian, esango genuke izango litzatekeela zure gaztaroko garaia, zure lehenengo urtetako garaia zira arituko ginateke, ezta? Orduan, beste solaskidearen garaiarekiko edo Michelen garaiarekiko alderatuz, zer esango zenuke dela desberdina zure garai honetan? Eta zein neurritan izan da onuragarria edo kaltegarria zuretzako garai hauetan lan egitea eta garai hauetan egitzea? Nik pertsonalki garai horiek enituen ezagutu. Orduen niretzako nire garai hau da nik ezagutzen dudana, ez? Normala izango litzatekena niretzako. Alde nabari bat, sare sozialak eta pixkat musika zabaltzeko moduak esango nuke, ez? Onuragarria, zati handi baten niretzako, zure musika zabaldua izatea eta autogestionatzea modu autonomoago baten, ez? Eta errazago. Kaltegarria, kompetentzia gehiago gaur egun, ez? Suposatzen dut. Suposatzen dut onuragarria gaur egun pixkat, ez dakit, errazagoa dela zabalkunde hori edo, jasotzea beste leku askotako musika. Kaltegarria izan leike bebai dana berdintzen dalako eta igual leku bakoitzeko xarma hori galdu. Eta... interesgarria hori. Esango nuke, printzipioz hori igual mugatu haua zeuen musikalen gauza jakin batzuetarako, gaur egun musika bera estetikoki ere funtzionatzen dau, estetikoki. Nik adibidez horretarako erabiltzen dut, musikaren funtserako, ez beste ezer, eta hortik. Horrekin esan ez du lehen agian formatua zen, abestiak egin, kontzertuak eman, eta pixkat horretara mugatzen zala, eta gaur egun musikari... Ez, esan nahi igual, aldarrikapenetara gehiago, ez? Aldarrikapen jakin batzuetara, eta gaur egun musikaren, musikalitate gutxagaitik ez, egiten dira gauza asko. Beste aldarririk barik, bakarrik egin.
Eta posible izango balitz zuretzako lekuz aldatuko zinateke Michelekin, bere garaietan gustatuko litzaizuke lan egitea eta ezagutzea, edo nahiago zuzu idea? Hombre, ezin da aukeratu, uste dut bakoitzak bere aukeratuko lukela, ez? Bai, noski, hipotesi zura da, ez da baino. Baina, bueno, nire aukeratuko nuke, batez be, ez dakit, nire musikariak gaur egun jaio dielako eta haurekin nahiko nukelako egon, ez? Eta inguru horretan eroso sentitzen nazelako, ez dakit. Eroso sentitzen zara, azken baten zure interesak. Hemen geratzen Eta zure kasuan, Michel, zure garaian lan egitea eta zure gazte garai hartan lan egitea ze punturaino izan zen onuragarria da, kaltegarria zuretzako? Konparatuz edo alderatuz gaur egungo egoerarekin? Ba, ni nola egan, errobiasi baino lehen, baziren nik berbenetan aritzen nintzen, talde ezberdinetan, eta lana asko bazen garai hontan. Asteburu ero, baziren beteren bi edo hiru jotzeko aukerak, eta hori izan da nire egiazko eskolak, konservatorio aparte, musika hainitz ezberdinak, ikasiz, eta uste dut da zen eskola hona, baldintza batekin, ateratu behar zen hortatik, eta akats asko hartzen ahalko dituzu ere. Eta ezagutu noen nanie, eta banuen nahi hori, behar hori, beste zerbait egitea Euskal Herrirekiko, zerbait euskaraz, eta nahiz eta ez nekien euskaraz ondo, baina eta horrela hasi ginen errobi, gu izan dugu, xantza hori, bizi izan dugu garai berezi hori, gauza asko egiteko ziren. Ez eginako ino. Nikorekin lehen rockeroak izan ginen. Hala da, bai. Hemen egoaldean noski zoritxarrez zen herri iluna, herri Frankoren pean. Beraz izan da iraultza txiki bat, musikalki, artistikoki, eta ireki asko, ireki behar zituzten, beraz oso pozik naiz, garai hori... Oso zirraragarria zen, zirraragarria edo... Bai, erronkari... nire lehenetakorik kantaldiak hemen, egoaldean, nintzen, bazen xukar bat, publikoan, oso ederra zen. Eta gaur egungo egoerarekin alderatuz, ze alde ikusten dituzu? 40 urte pasatu dira. Asko pasatu dira. Eta gauzak normalizatuak izan dira, eta hori gauza oso ona da. Euskaraz kantatua izan da edo zoin estiloa orain, eta bikain, beraz, berarentzat oso ezberdina da, oso normala da, egin behar duzu zure estiloa, propioa, baina ere bada irekidura asko zabalagoa, interneteri buruz eta hori guztiari buruz. Berak kompetentzia aipatu du berak, adibidez. Bai, aldiz, bai, segurki, bada talde askoz gehiago. Bai. Gure garraia maino. Baina gero, 80 markadan hasi zelarik, hasten ziren taldeak eta taldeak kortatu ondotik eta hori mugimendu guztia hori ondotik. Baina gaur egun noski dira milaka eta bakoitzak badu bere... Baina ere, badai, uste dute, irekidura handi bat publiko artean, norberak aukeratzen du nahi duena, tak klik batzuekin, ni maiteago dut hori. Erraztasun hori da guzta. Erraztasuna, horretzen nahi gazte nintzelarik, oso adi izan behar zen
edo errebistetan, edo ze da artista hori nun atxemaniko. Joaten zinen diska denda batetara, ez zuten ezagutzen. Frank Zappa, nor da hori. Neil Young, bai, behar ez dakit, edo jazz munduan, edo ni nintzen beti adi, errebistetan, artista hori, eta bai, eta gaur egun, oso zeharo ez depina, zen duzu zure telefonatik, Deezer edo besteak. Eta hori izan da ere, galdera berdina eginez, zuk aldatuko zinateke lekuz Izarokin. Nahiago izango zenuke gaur egun gazte izan bazina eta gazte edo zure garaietako... Ez dakit, oso zaila erratia hori. Benetan, oso zera... Zuzure garaiko zera eta hori bizitzen dut hori da zehazu, ez da? Bale, nahikoa. Bai, ikusten du nire berriz, nire alabarekin, bere funtzionatzen du bere erara, bere sare sozialetan, mundu terra inkognita da pixka bat enetako. Gauzatxo bat aipatu nahi non lehen ahaztu egin zait, baina gero azkenean ordu erdiko tartetxo bat egongo da jendearentzat galderak egin ahal izateko. Baina aldi berean ere, gure saioaren bitartean galderaren bat egin nahi baldin bat zenuten, edo lasai, esku altxatu edo eta galdetu. Beste gauza bat, esaten ari zinanen arira, eta pixkate garaioetaz konparatuz, eta zu, mezu politiko oso esplizitu eta panfletario eta horrelako aldeko etzaren arren, edo igual horregatik ere bai, nizoten honekin ados egongo zarela. Orain dela 50, igual ia 20 urte ere, musika orokorrean gizartearengan zuen eragin soziopolitikoa eta garrantzia egungoa baina askoz handiagoa dela, sentsazioa daukegu. Edo, agian ez, baina sentsazio hori ematen du, ez? Eta zergatik uste duzu etorri dela bera musikaren eragin hori, eragin soziopolitikoa gizartean. Bakarrikan teknologiaren gauza izango da, edo agian ere izan daiteke, eta pixkat autokritika, edo eginez musikariak musikan egin duten erabilpenaren ondorio bat ere bai. Jendean nolabait aspertu egin dana, edo... Uste dut, garaiak dirak, zikloak dirak, guk bizi izan ditugu 70ko hamarkada, oso fuerte, oso intenso, sutsua, eta politikoki gizarte osoa iraultza ziren leku guztietan, bai Japonian, bai Ameriketan, bai Europan, eta Espainian nola ez, Frankoren heriotzarekin. Eta hori arteetan entzuten zen asko, edo ikusten zen ere, garaikide musikan ere. Jazz, bazen free jazz delako mugimendu. Jimi Hendrix iraultza zen musikalki. Hori guztia hamarkada hortan. Eta gu, errobi bezala, noski gure kantatzeko nahia zen ere, zerbait erraitea, zerbait iraultzarekin egotea, Daniel Landazen hitzekin. Hori, guretzat oso normala zen garaientan. Jarrera normala. Gero beste hamarkada bat pasatu da. Eta nik uste zikloak dira, eta ez dakit, 20 urte edo 25 urte hori eginez, gauzak aldatzen dira nahi eta nahi ez. Gizartean eta normalizazioa etortzen da ere, hizkuntza, hemen autonomia edo, eta momentu batean artistak ere, baina jendeak nahi dute beste zerbait, entzun dugu hori. Gora euskari askatuta, bai, entzun dugu, milioi hildiz, eta normala da ere beste gaiara pasatzea, eta uste dut da zikloak. Beraz du gehiago ziklo natural bat moduan ikusten duzu, bestelako arrazoi... Ni itzen dut, uste dut, gu profitatu dugu adibidez musikari edo kantari bezala, uain edo olatu hauekin, momentu batean, gero
beste zerbaitekin. Proposatu behar da, bai. artistikoki, Baina agian ere badezegoen... edukiekin, Bai, baina agian ere bazegoen sentsazioa musikaren bitartez gizartearengan eragina handiago izan zitekela orain dela urte batzuk orain baino. Orain musika asko dago, oso anitza, oso gauza asko daude, baina agian ez du lehen zeuken eragin horrik ez du eragin. behar zenta duela urte asko kontzertu bat edo, bai, jendeen bilera handi bat, musikaria entzuteko zen gertakari bat, zen prozeso bat, elkartzea, entzutea. Gaur egun dena daukagu gure mugikorretan, edo zoin munduko musika, instantoki bat dugu, txak, hor. Beraz, zeharo ezberdina da gure harremana musikarekin. Oso arruntagoa da gaur. Eran ezagun, ez da gertakari bat, edo, beste modu batera, orain sare sozialekin, like edo ez dakit zer, followers eta hori guztiak. Eta horrexegatik ere Izaroren ikuspegia jakin nahi nuke, ze askotan agian gure biltzen geha, neu ere ez naiz zaintzarra, baina beste belaunaldi batekoa naiz, ere bai, eta agian gure kontukin ibiltzen geha beti burun, da beti iruditzen zaigu gaztek ez daudetela ez dakit hain konprometituta, eta gaurko musika ez dagoela hain beste, baina agian zure ikuspuntua ez da hori, eta agian gu gara ulertzen ez duguna. Nik uste dut danetik dauela pixkat. Zentzu baten egixe da esaten dozuena, eta zentzu baten egixe da zuek zauzila bebai, esaten da, hori lortu nahi zen edo gugan, ez, bebai. Nik ikusten dut, egun exigitzen dela bebai, nik sentidu dut, exigidu jatala niri bebai, izetie militante politikoki nire musikan, ez da? Baina militante politikoki aurrekoek izen dien moduen. Eta beste modu batzuk ez diez ulertu. Hori da, hortara pixkat. Akaso, adibidez, niri esan jata nire musika ez dela politikoki militantie. Eta nik beti izaten dut, nik militantzia nire bizitzan darroietela ez da. Eta gero nik musika egiten dut, musika egiteko plazerra gaitik. Musika bada tresna bat politikoki eragiteko gizartean, bai, bada, baina ez da hori bakarrik. Eta horra mugatzea, bai da, arazo larri bat. Eta horretara mugatu nahi izetie, bada errepresioa bebai zentzu baten. Eta nik sentidu askotan, enazela, hiru hizkuntzatan abestearren, nire izan doztie, enazela euskalzalea. Eta ni euskeraz bizinaz, baina nire aita erdaldune da. Eta ni inglesez berbaino dut eta inglesez entzuten dut, ez? Orduen nik sortzen dudana nire bizitzarekiko koherentea da. Eta ez dut egin inungo estrategia politiko bat gaitik. Egin dut, ni nire gelan nahuelako sortzen eta datorrena, ez? Gero kontutan auki bihar da, bai, klaro, jakin bihar dugu gure hizkuntzan undauen. Baina adibidez, igual joango naz gaitik, baina kontauko. Adibidez, berak esan daben arirez, euskeraz oin egiten die pilo bat musika estilo. Eta adibidez, ni joeten banaz disko denda batera, eta dau jazz, pop, rock and roll, euskal musika. Hori zer da. Euskal musikaren barruan badau jazz, pop, rock, eta euskara da hizkuntza, baina ez da estilo musikal bat. Eta egon behar gara sailkapen unibertsaletan, nazioarteko sailkapenetan. Zeuk euskeraz egiten dugu jazz, baina egiten dugu jazz, ez dugu egiten euskera musika moduan, ez? Ni egon nintzen Madrilen sari batzuetara nominatuta, on diskoakin, eta zan, mejor disco pop, mejor disco musika klasika, mejor disco folk, mejor disco en euskera. Ze musika estilo da euskera, ez? Nik nahi neban egon, ni bebai, nire sailkapen horretan, ez? Eta pixkat, nik ulertzen dut, nik ez dut bizi izan garai hori nun benetan errepresioa oso handiz esan, ez? Nik ate askoz gehiago zabalik topau ditut. Eta orduen hori baliatuta zabaltzen dut musika, ez? Eta askok sentitzen dabe hori dela tradizio bat hizkuntzari berari, eta ez da.
da zabalkunde bat, ez? Beti aurrera joan behar dan, zentzu horretan. Badauela, ez dakit adibidez, ez dakit Beyoncé, ez? Esango zen duke, ez da, peiraultzailea Beyoncé, baina ni joan hasi ikusten bere kontzertu bat, 40.000 pertsona estadio baten Bartzelonan, eta bere kanta guztiak gira osoa izen zen Estatu Batuetan dauen beltzen aurkako errepresio politikoaren aurkako gira bat, osorik, eta estenatoki gainean emakumeak bakarrik eta beltzak. Eta hori be, militantzia da, politikoa. Eta emoten dau, esetz. Baina badie, beste modu batera. Beste modu batzuk. Oso interesgarriak. Gauza asko bota dituz oso interesgarriak, Oso interesgarriak. Eta gizen, denbora emango digun, baina goitako baten bedo beste garatzeko modukoak. Piskat honen harira ere bai, nik, eta piskat zurekin jarraituz, artista gazteagoak elkarrizketatzen ditudanean, eta agian igual, garai batetan baino, esan dugun aniztasun horregatikan, eta aberastasun horregatikan, eta kompetentzia horregatikan, eta diru gutxiago ere mugitzen dalako musika munduan ere bai, ospe eta diru gutxiago jasotzen dezute garai batekoak baino, eta horrek nolabait bihurtzen zaitue, iruditzen zait, lurtarragoak bezala. Con los pies en la tierra esaten den bezala, ezta? Eta alderatuz pixkat, 80. hamarkadako igual artistek askotan erakusten zuten arropuzkeria eta dibo rollo hori ja askoz gutxiago eta askoz aurreritzi gutxiago dauzkezuela garai bateko artistak baino. Ados zaude horrekin? Bai eta ez, nik uste dut... Michelentzako galdera ere bada, badaudela dibo asko gaur egun, baita ere gazteak, ez? Igual asko garenez, igual hiru dibo daude, baina gero lurtar pilo bat. Nik ez dakit, eta benetan galdera bezala, gaur egun badakit nola dagoen musikari profesio bezala, super txarto. Ez da dirurik mugitzen, nahiz eta asko uste duten baiet, beti zenbaki gorrietan gaude, nahiz eta estenatoki onenetan jo. Normalean ez dau nominarik, ez dau kotizaziorik, ez dau ezer, ni hori dana egin banabil, beti kotizatzen, nahiz eta kotizatzeagatik gero soldatarik ez dauen, inorentzako, niretzako bez. Eta bagabiz, bueltaka, jentiek gainera uste dau ez dugula lanik egiten, uste dau bakarrik ordu bete gauzela estenatokian eta beste dana, ez dela lana, eta ni autogestionatzen nazen einean, dana egiten dut. Eta gaina gustatzen zaizuna egiten duzu, beraz, dana da placer bat, eta dana da... Eta orduen, nire abokatu propioan askasi, eta pilo bat gauza egin behar ezen ditut, ez todaznak jakin, ez? Nominak emitidu, nik inoiz nomina bat jaso barik, hori egin dut. Eta orduen pilo bat abentura da, nik nahi nuke jakin, zu hasi zinenean, profesionalki, musika, nolakoa zen? Hala. Erran nuen bezala, aspaldian, ziren balako dantzaldiak eta asko. Horretaz bizi izan nintzen, 20 urtekin, nire lehen kotxea pagatu dut nik, nire gitarra amplia, ez du ezer ez diot nire gurasoei eskatu. Eta gero errobi garraian kantaldi asko bat ziren, emanaldi asko. Eta gero izan dut garai bat la orkesta Mondragonekin, bi urte. Orkesta Mondragonekin. Bai, oso talde arraskatsasua zen, eta gero joan nintzen, proposmena Parisera joeteko estudio batean, grabatzeko estudio batean, izan da, esperimendu bat netzat, eta hasi zen zaila egin ez, eta itzuli naiz gero 4 urtean pasatu eta gero itzuli naiz Kolegira, Baionara, eta garaiak oso ezberdinak ziren. Eta xantzaz, suertez, izan dut proposamena bat, eta hori egin dut gero 24 urte segidan, lan erditxo bat, musika terapeuta bat bezala, psikiatriko ospital batean, zen 2 egun astero bakarrik,
eta oso etorri zait oso ongiz, eta zen segurtasun bat ale baldetik, ezagutu beste mundu bat, eta libre, asko libre nintzen, nire musika gero garatzeko, talde ezberdinekin. Beraz, ezin dut egan, egiazko edo bidaia edo zaldi bobo edo profesional bat nintzela musikarekin, baina aldeko lantxo batekin, segurtasun batekin. Eta hau gabe, esan behar da, oso zaila da. Edo bueno, naiz eta Parisen edo Madrilen gaur egun, badakit, goiko musikari asko, ari dira errematzen, bizitza bat egiteko. Ni izan dut personalki errekurso hauekin, gainera ikasi dut mundu oso bat, oso interesgarria zen, etzat, personalki eta ere musikalki, eta lan egin dut jende, bueno, gaixo edo gazteekin, eta ezagutu ditut gauza oso interesgarriak, baina hori esker ere egin kapaz egitea, Karo nirekin lehen diska eta Zaldi Bobo eta hori guztia. Esango nuke ez dakit nola izan zitekeen hau gabe. Ja, hori da esan nahi nuena ez, ematen du, bai, lan bat badaukagula, baina beste lan bat izan behar duzu. Arrazoi zara, Claro, hori da. denetarik egin behar, zuk egin behar duzu, promozio aldetik, antolakuntza aldetik, deklarapenak eta hori guztiak, administrazioko lan izugarria da badakit, eta nahiko zaila da. Ikarrizketa okan dut duraguti Kalakanekoekin, badakit haiek dira egunero, eta hortaz bizitzen dira Kalakan taldearekin, adibidez, eta da lan, eguneroko lan bat. Bai, eta adibidez, ez daukagu, konturatu nazni, inungo langile eskubiderik, ez bajarik, ez ezer, claro, ezer, ez jubilaziorik inoiz, ez ezer horretaz bizi nahi baduzu, ez? Orduen ni, musikarian nazenetik konturatu naz, ezin azela gaixo ipini. Ze bestela, agur. Eta lan hori da, denpora guztixen, superprekarioa. Egunero bizitzen ez badaukazu, plan B bat, behintzet, hori, minimo, estable egoteko, edo eskola baten irakasten, edo terapia musikala egiten oso interesgarria, justo zure kasuan, edo fabrika baten Iker Lauroa dauen moduen. Bai. Eta hori da... Edo erakasle, izatez musikale asko dira... Asko dira erakasleak, bai. Egin beharra da, irakasle... Bai, kurioso, hori nik ere... ere... batzuk eukitzea, eta nik ez dute olakorik egin, lan horri esker, baina eta hori da egin halko banu, bai. Gizarte moduan planteatu beharko genuken zerbait, ez? Gure kultur sortzaileak ezin dira kultura sortzetik bizi. Eta hori bada planteatzeko zer gabiz egiten txarto. Hori da zehazki, zerbait gaizki egiten ari gara, hori horrela baldin bada. Azken baten, kultura sortzaileak ere, gizarte baterako beste edozein sortzaile langile edo beste edozein mediku bat bezain garrantzitsuak izan dira azkenean, baina nolabait ez ditugu garrantzi berdina ematen, ez da. Ez eta lan, bueno, jendea askotan ez da... Errantzen zenutuen bezala, gu aritzen girenean esenatokian, jendearentzat da zorion bat, zerresa den, eta hanan da lan pilo bat, ordu pilo bat aintzinatik, bere tresna lantzen, eta hori ulertzen dut ere, jende arruntentzat, ez dira ohartzen, konturatzen. Bai. Eta, da mediku bat egotea bezala, urteak eta urteak estudiatzen eta praktikatzen, eta ez da inoiz bukatuz, eta usten bali baduzu zure tresna urte baten dako egidez, berriz hasi behar da lantzen, eta gorputzak ez du markatzen. Bai.
Garaietaz hitz egin ez, Michel, gauza bat ere galdetu nahi nizun, bere garaian zuk Euskal Rock radikalaren lerketaren momentu hartan, Euskal Herria ustera behartuta sentitu zinen momentu horretan. Nolabait zu bezalako artista sofistikatu batentzat giro itogarri bat bezala sortzen ari zada. Bueno, interesgarri iruditzen, eta nahiko horreko pixkat hori horretan luzatzea baldin badok ez. Ez da bakarri musika hori badakizu. Ni bugatu dut errobigarrai hori kokoteraino. Eta bazen garai hontan politikoki pixu bat, baina jasan ezina. Militante guztiak horri inguruan, eta gora eta militarra, eta gora Euskal Herria beti ni nintzen astuna, ezin dut arnaz hartu hemen, ni musikaria naiz, nahi dut jadanik Ametsaren Bide diskoarekin nire obra handia egin nuen musikalki. Nuen ireki, aire pixkat, eta dena beti. Beraz behar nuen ateratu hortatik. Eta gero, noski, berde moran musikalki ere, etorri da Fermin eta kortatu eta guztiek. Kortatu eta guztiak, kortatu ertzainak eta guztiak. Nintzen zen un horror. Zer da hori? Hau ez da musika. Ulertzen dut, beharrezkoa zela eta guzti punk mugimendu bezala, edo free jazz mugimendu bezala, jazzetan. Hautsi behar zen, hautsi gauzatx. Baina musikari bezala, netzatzen jasan ezina. Bai, hausdura hori edo hausketa beharrezkoa zen, baina agian gehiegi tematu ginen horrekin, ez? Bai, bueno, nire errespetu osoarekin, egan behar da, ertzainak talea, etzen poliz bezala. Naiz eta izena kopiatua zen, baina entzuten alduzu poliz gaur egun, musikalki da, chapo, zainak aliz, beharrezkoa zen garai, hortan. Ok, ados nago bekin. Negu gorriakekin ere antzerako. Bai, beraz, airea aldatu behar nuen, eta justu etorri da proposmen hori, La Mondragon eta gero Parisekoa, bueno. Fermin ez da, benik egin Nire errespestu osoa, musikalki ez da nire tearen taza erreten. It's not my cup of tea. My cup of tea, esaten zen bezala, bai. Beraz, beste mundu bat ezagutu ditut, eta plazerrakin itzuli naiz eskolegira. Hori uste dut, edozain bizitza batean, oso ongi da hori egitea. Urrundu pixkat, gure errotik, hartu beste aire bat, eta horrela bailatzen duzu zer den ona zure etxean, zer den txarra ere. Bai. Eta zure autoa egiten alduzu, baina espiritu ireki batekin, eta hori zenpleki. Bai, butatu zera eta beste goera bat aurkitu duzu, butatu zarenean, beste askatasun bat. Bai, garai honetan egin genuen, ez dugu inoiz editatu xango trio bat, oso polita atseman ditut duela gutxi kaseta zaharrak, berriz entzun dut, eta behar zerbait eginen dut hauekin, eta Beñat Morenarekin, eta basu joale, behar genuen, zerbait, beste zerbait. Arnasa. Bai, hori, free at last. Aurrertzeko, banan, gero, plazer handi batekin itzuli naiz, ezagutu dut Joseba Tapia adibidez, eta Zaldi Bobo egin genuen, eta plazer handi batekin, noski, baina distantzia pixkat hartua nuen, beharrezkoa eta berriz itzuli, eta uste dut, eta gian, narira, bai. Bereziki, badakizu nola ziren, urte oso. Bai, ezagutu nuen, gazte ditzen momentu hortan, eta ezagutu nituen, bai. Eta gian, horren lotuta eta horren aztarna bezala edo jartzun bat bezala. Lehen aipatu duzu gai hau, baina pixka gehiago horretan sakonduz edo zu naturaltasun osoz egiten duzu euskera, gaztelania eta ingelera zure abestietan, ezta? Baina horrek arazoren bat edo beste sortarazi dizu
nolabait euskararekiko konpromezu falta bat bezala leporatu izan zaizu momentu batzuetan, purista batzuen aldetik, ez dakit, horregatik esaten nun, horrendik garai batzuetako purismotik, horrendik horren oihartzuna daukegun, ez da? Hori, lehen azaldu duzu pixka bat, baina pixkat horretan oso interesgarri iruditzen zait hori. Bai, eta horren arira gero hausnarketa asko inbiarri zen dut, ez da? Ez hainbeste, ze oroar jaso duten erantzunan euneko oso txiki bat da hori. Baina bada, eta nire bai sentidun eban nahi hori nahi dut izen libre, ez? Nik uste dut, hor gero hausnartu dut asko beste musikaria askokin, hemen euskaldunok garenak, euskaldunok uste dugula garela oso progresistak, ez gara ezer. Eta gara oso konservadoreak. Eta Euskal Herrian gaur egun, nire lagun batek musikaria dana bebai, berak esateban termino bat, ez? Daudela, hori, musikari dogmak. Eta egiten dutela beti izango direla dogma. Ez dut esango nortzuk uste daben nire lagun horrek diela, baina ni neu hasi zengo inoiz. Ze nire militantzia edo nire konpromesua euskararekiko eta beste gauza askorekiko uste dabe nulua dala, baina da desberdina bakarrik. Eta ni euskaraz bizinaz, nire bateri jolea katalana da eta euskaraz ikasten ari da egunero euskaltegian, eta guk batu eraz hitz egiten dugu Sevillara arte joaten garenean berak praktikatzeko, beren eskalaguna Valentziarra da, eta Donostira etorri da bizitzera nire proiektua dela eta euskaraz ikasten ari da, eta ikusten da bielako nigan bizitza erakargarri bat euskaraz, ez? Eta uste dut hori oso militantea dela. Baina, jendeantzako ez, beste askontzako ez, edo ez dakixe hori, ez? Ja. Lehen aipatu duzu hori euskal musikaren nolabait aparte batetan euskal musika jartzea eta euskal musikaren kategorizazio egitea. Nolabait horre egiten dan, nik ulertzen dut alde hortatikan nolabaiteko autodefentsa bat bezala egiten ari garela, baina aldi berean automugaketa bat egiten dugu kristona, eta ni hor, nire irudipena da, ez ote dagoen ere bai pixka bat komplexu bat, inferioridad, komplejo inferioritasun edo gutxikotasun komplexu bat ez ote daukegun horrekin, ze zuk aipatu izan duzu, zuk Michel ere bai elkarrizketatan batzuetan eta beste musikari batzuek ere bai, zuek beste herrialde batzuetan euskeraz hitz egiten kantatzen dezutenean jendearen harrera ona da. Nez eta ez jakin euskera, ez dago lotxatu beharrik euskeraz abesteko beste leku batzuetan, atzerrian. Ez. Eta gainera, nik uste dut, azkenien goiko bultzada hori, beti diskriminazio positibo hori ez, da azpimarratzeko, ze badago behar bat, azpimarratu behar dana, ez garela beste inor baino txarrauak. Hori da. Badago behar hori. Baina askotan, behar horrek eruten gaitu azpimarratzera astera ez garela beste inor baino gehiago bez, gauzela, beste danen, maila. Maila berean. Maila berean. Ez euskal musika ez bezik eta folk, jazz, rap, hori da. Hori da. Ez gara beste inor baino gutxiago, eta ez gara beste inor baino gehiago. Eta hizkuntzak haurek, ez dabe inoiz kalterik edo honik eingo di hizkuntzak jazta. Gero hiztunok, zer egiten dugun hizkuntza horrekin, beste kontu bat da. Baina ezin da inoiz hizkuntza bati errua bota zerbaitena. Hizkuntzak berak ez dauka errurik, hiztunok bai zer egiten dugun hizkuntza horrekin, ez? Eta ni sentidunaz erasotu askotan, baina ez dut erasorik jaso, adibidez, ingeles ezabesteagaitik. Baina gaztelaniaz bai. Ja. Eta niri eskatu doztie kontzertu behin, eskatu zoztien mesedez, aber alneban kontzertua emon nire gaztelaniazko kantuak gabe. Esan nien eset. Ja. Eta esan nien, oza... Zure zati bat mozten ari zara azken batean, ez? Ez zara zu. Gainera, hizkuntzak nik sinisten dut beti, elkar aberasteko diela beti. Dauz hizkuntza bakoitzan hitz batzuk ezin diela itzuli beste hizkuntzetara. Orduan, gero eta hizkuntza gehiago jakin, gero eta gehiago dakizu, zuri buruz, inguruari buruz, eta
komunikatu alzara, irubider hobeto. Eta hori, adibidez niri bebai entzun dut, eta elkarrezketa baten esan zidaten, aurpegiratu zidaten, ez nintzela ari egiten inungo militantzia feministarik. A prueba del algodón, den ez da? Ja. Orduan, nik pentsatzen dut, hori dana nire musikatik analizatzen dozu ez da bai. Jakin nahiko nuke hori esaten da bien zenbatek daukien bere bizitzan harreman toksikoren bat. Zen ni lan egin dut egunero, nire harreman danak izateko gonkorrak, nire bandan ez egoteko inungo desberdintasunik, hori hausnartzeko topera, eta lan handi bat egiten horren inguruen, baina zelan enazen sartzen kanon horretan, kanon dogmatik horretan, ni inoizen hasi zengo dogma. Ja. Horre irekitzen zu beste ate bat, baina ja, hor uste denborarik ez genukela izango, baina hori ez, esan dezunean Euskal Gizartea daukagula gure burua hola oso aurrerakoia zeta, oraindik ze matxismo handia dagoen euskal musikaren barruan. Hortaz ere hitz egin genezakeen beste saio, beste bihurtuko saio. Bai, eta generoak aparte lagata, bebai, euskaldunok ez gaude prest musika berria esploratzeko. Joeteko taberna txikietara entzutera jendea gauza desberdinak egiten, ez dugu egiten. Joeten gara gauza jakinetara, ni barne, autokritika da. Eta beste herrialde batzutan adibidez, bai, jendea dau oso zabalik, ezagutzen ez da benerako. Eta gu ez, kostatzen jaku asko etxetik urtetzie ezagutzen ez dugun zeo zer ikustera joeteko. Ez da betetzen areto bat, ona badator ez dakindik nor, ez dagoena inork ezagutzen eta bere musika estiloa bez. Ezan etorriko, ia inor. Bueno, bost friki, baina frikismo hori oso positiboa da. Interesgarria. Interesgarria. Arrazoi zira. Bai, arrazoi guztia duzu. Nian bestetan bizi izan dut impresio hori. Zuri kasu? Ahalegin bat egiten duzu, zerbait ezberdina egitea, eta askotan ez dago erantzunik publiko aldetik. Banan hori onartu behar dugu, eta horrela da. Behar bat sartzen gara orain, interneti esker, ez dakit beste garai batean, estatu nazioen aparte ohartzen da jendea, bai posibilidad kantatzeaz gairikoz edo ez dakitze edozoin hizkuntzan eta ari da. Adibidez, tosta banda egitasmo hori hortan sartzen da eta publikoaren kasu hortan publikoen harrera oso ona izan da, eta ulertzen dute, bai, kantatzen du galeseko hizkuntzan, eta fritxia, eta hori beste eskoziar, eta eskoraz. Behar ba, sartzen ari gara, beste garai batean, hizkuntzei buruz. Zure kasuan ere bai tosta bandarekin edo bidaiarekin eta kanpoan izan zarenean atzerriko beste herrialde batzuetan eta euskaraz abesten ere bai, harrera oso ona jaso duzu. Ez dago arazorik. Harreman normal bat izan behar duzu, hori normala da publikoarekin. Aurkeztu behar duzu zure burua, zure taldea, ingelesez edo castellanoz zergatik ez, edo italiaraz. Behin izan ginen italian, eta Karolinak badaki italieraz, eta oso pozik zen, eta dena aurkezten italieraz, eta ni ez nekien. Ongi da, hori da lehen urrats bat egin behar. Gero, kantu guztia pasatzen dira, baina oso normal bezala, eta jendea onartzen dute, zure hizkuntzan kantatzen duzu, eta hori normala da. Onartzen dute, bai, nazioarteko repertorioa dena ingelesez, askotan ezer ulertu gabe, zergatik ez. Batzutan gertatu zait, zer hizkuntzan kantatzen duzu, zer da hori gara, eta esplikatzen ez dago arazorik. Onartzen dute, bai. Gero irratietan, telebistetan, beste historia da. Hor, beste gauza bat kezkatzen nagoena, lehen pixkat aipatu izan dugu ere bai,
bueno, autodefentsa horretan edo automuga horretan euskararen ere bai, eta purismo gaizki ulertu horretan ere bai, batzutan igual, nolabaiteko igual diskriminazio positiboa egin nahien edo, baina, dira, diska batzuk eta artista batzuk euskeraz egiteagatikan nolabait goraipatu beharko bagenu bezala, edo bakarrik euskeraz egiten dutenak haiek jarri lehenengo portadan, eta horrekin izan etena, batzutan agian hainbesteko kalidadea ez dauken musika goraipatzea behartu sentitzen gara, euskaraz dagoelako, eta horra arrisku bat ikusten denik horrekin. Arrisku bat badago, egia da, existitu behar direla oraindik zoritxarrez. Sustapen metodo batzuk eta pixkat motivazio zeozer incentibo batzuk jentiek euskeraz sortzeko eta barrez, baina hori sortzen dan hori, behartuta sortzen dan horrek beti galduko dau kalitatea. Egin proba, adibidez, oin youtuberrak, ez? Diez, mundu mailan, jende gehien eta diru gehien mobitzen da bienak youtuberrak. Bueno, mafiak kendut da, youtuberrak. Eta zuk behartzen badozu gazte bat sortzera, kanal bat YouTubeen euskeraz, nahi dozulako euskerak bertan presentzia aukitzea, inork ez dau ikusiko, inork ez dau sinistuko. Lortu behar dana da gazte horri urtetzea natural eitea bere kanala euskeraz. Ja. Orduen nik ez dakit zein dan sistema. Ez dekot erantzunik, aukiko banu, baina egin da egongo zan. Baina batzutan bai, behartze horrek, behartzen gaitu hilera gauzak, kalidadea galtzen da bienak derrigorrez. Baina uste dut badala, pasau bier dugun presio bat, ez da? Normalkuntzarako bidean. Baina horrek ez daukendu nahi, beste euskaldunak dienak eta beste hizkuntza batzutan bere gauzak eitea erabakitzen da bienak, bai naturalki, bai holan erabaki da bielako behin horri baten aurrien jarrite, horrek diskriminatu behar dienik ez. Bai da, presentzia momentuz foko bereziren bat jarri behar dela horretan, ze behar da ugaltzea euskaldun sortzaileak danien baina, baina ez dakit goraipatzea kalidade eskaseko gauzak euskeraz dielako, da, ez dakit, muletatxo bat. Bai, nik, erabat ados nago zurekin, azken baten sustatzeko ere baita, batzutan beharrezkoa da ere bai, eta horian oraindikan ez gaude fase horretan, ez da ere, baino aldi berean, bai, azken batean kazetari eta kritikari bezala, pixak eskatzen nagoen gauza bada, ez? Zorrek azkenen luzera begira kalte egingo dio euskerari eta euskal musikari. Espaldin badugu baita nolabaiteko kalidade maila bat exigitzen, edo espaldin badugu gure buruari pixkat hori exigitzen, ez iruditzen zaitzu. Michel, iruditzen zaizu. Ondo, banan hori barnean ikusten dut, bueno, beti izan da ere, arrisku daukagu hor edozoin gauzak goraipatzea euskaraz izanagatik. Beraz, kontu zibilia da, noski gure lehen kriterioa izan behar da kalitatea, albezain ongi egin kantu bat edo doinu bat edo baina ez erabili aitzaki hori harinaz kantatzen eskuaraz eta gelditzen naiz mediokretasun batean, ez, hori bai, beste guziak bezala egin behar dugu, albezain ongi eta hobe eta arriskua hori pixkat dago, beti. Baina gainean zuk ere aipatu duzu nola kosta egiten zaigun askotan gauza berriak entzutea eta gauza desberdinak eta gero automugak eta autodefentsori egiten baldin badugu, azkenean ez dugu burua ateak irikiko, ez dakit, kezagarria iruditzen zaitu hori horretik. Beno, azkeneko galderaren bat eta baino, baino pentsatzen dut hortxe biliko garela denborarekin edo, ez? Bueno, nire azkeneko galdera bat neuken teknologiari buruz, belaunaldi jauzi honen barruan ere bai, teknologiari buruz pixkat aritu nahi nuen, ez?
Zuk, Michel, elkarrizketatan ez zara teknologiaren oso aldekoa ez zara azaldu, meintzat iruditu zait nahi... Tope naiz. Aldekoa? Bai. Bale. Eske, irakurri izan dugu, bati bat, musika elektronikari dagokionez adibidez, ez zaizu bat ere gustoko, eta kosta egiten zaizu hor arima bat aurkitzea... Bueno... Estetika, erran dezagun estetika hori. Ulertzen dut mugimendu hori, baina noski ni eskola zaharrakoa naiz, beti irako gustatuko zait, egiazko musikariak, entzun. Musika elektronikoa, ari buruz. Musika elektronikaren nintzen, era elektronikoz sortutako musika. Beraz, makina eta makina, izugarria, baina bere muga oso fite entzuten da. Hori bakarrik erran nahi nuen. Eta oso kreatiboa izan behar da, makina bat emaitia zerbait. Eta uste dut beti egiazko musikari hon bat emango dut beste zerbait, beste xispa bat musikari, ez dakit nire iritzia noski. Fizikoki bere instrumentua jotzen baldin badu nolabait beste... Bai, erabiltzen aldituzu rekurso guztiak elektronikarekin, hori gustatzen zait. Baina arima hori, istripu txiki horiek musikari artean, jazz munduan bezala, adibidez, hori netzat da oso importantea, oso bizitza da. Aldiz, ni tekno kontzertu bat ez, nire esker, etxean gelitzen da. Ez da, zure cup of tea ere hori ez da, ez da. Eta teknologiaren erabilera baita ez... Aldiz, jazz uste dut, Baionan ikusi dut, entzo dut kontzertu bat, eta liuratua izan nintzen. Eta bi mundu ziren hor. Zenatokian rapper edo, nola ditzen da... Raperoa edo... Bada beste hitz bat, errezitatzen dut. MC edo... hip-hop. Rap. Etzen rap, etzen errezitatu poemak. Spoken word, ditzen duten horietakoa edo... Nana dalako Edo zin gauza. Hori mitxatu nik gabe. Slam. Parixen egiten dute slam. Slam, bai. Rap bezala, baina ez bezala. Bazen hiru musikari, izugarria eta elektronikalari. Eta oinarriak edo. Baina mail batekin oso eta ez dakiz lan abesekin. Lehen alikotzen nuen ordenagailu kreatibo bat, bizirik, ez dakit, aldatzen zuen instantian gauzak. Eta hori bai, atxeman dut. Azkenean zerbait entzuten dut. Ez da kaja ritmoz bezala, ez, bate. Ari zen, konstituki, saxofonista dut bezala, jotzen musikariekin, eta bai, badakit posible da. Baina behin entzun dut, Ja. Ez da Ibizako bezala musika hori, Ja. Bale, ulertuta. Zure kasun, zure musika egia esan nahiko... Organikoa da. Organikoa da, ez da ere oso elektroniko, zalea... Niri adarra jotzen doztia nire musikariek, ez dudalako usten inongo sinterik erabiltzen. Ja. Nire, gailu elektronikorik nire kantuetan. Baina, bigarren diskoan, bat kolau dabe. Aiba, primizia. Bai, nire bai, niri musika elektronikoa be, a ber, enia gusto, pa gustos los colores. Ja. Baina egia da nire baina zela nahiko organikoa zentzu horretan, berak esan daren moduen, bizitasun horretan eta badau, jentiek bizia emoten duzena makina horri, eta hori guai dau, mix hori guai dau. Baina, bai, musika horan hil utza, hori niri... Programatutako musika, nola bat... Bai, eta niri gainera volumenakin naz oso... Bai, Eta niri ensegida dana zarata. Ja. Zarata, eta... Ez da, zure musikan igartzen da, azkenean, Esan desun organikotasun horretan ere zu ere bide hortatik antzoa zela ere bai, ez? Baina, horre... Beno, Adibidez, nik Parixen nengoelarik,
ikasi dut ordenagailuarekin musika ginez eta bihurtu naiz. Garai horretako maisu bat, banikien makina, nire sakela bezala eta pasatzen nituen, egunero 5 ordu denak izan. Jode. 3 edo 4 urte nintzen, erretu hauekin. Eta eskoalegira itzuli orduko zer ikasi dut alboka. Behar nuen zerbait horreariko bataiatu tresla, deabruko tresla tiki hauekin, anzteko bai, makinaria guztiak. Guztiak, ez da. Behar ba, erreakzio bat zen, baina oso pozik naiz, albokaria naiz orain. Berriz nago etxean ere Pro Toolsekin, eta baina gutxi. Ez gehiagi. Maiteago dut, gitarra bat hartu. Bai, eta oraindik ere zenbat eman dezaken, ez da, alboka batek eta gitarra batek, oraindik infinitua izan daiteke, ez da. Politia. Beno, prestatutako galderen aldetik nik uste dut hortxe utzi dezakegula, eta, mendik aurrera, tartetxo baten behintzat, aurrera egintzazu ez duen galderakin, lasai, galdetu, eta... Hortxe. Hemen nago, gaixo. Nio hartu naizela, ze mai ingurua bukatuta normalean galdera egin beharrean diskursoa botatzen dutenak nik beti sartza hartu izan ditut, eta gaur kriston tentazioa izan dut txapa txiki bat sartzeko, orduan. Bai, ez nik, Izararen superfana naiz, entzuten dugu etxean zure diskoa pilo bat. Zai gaude, bigarren aberno izatera, zaila pixkat, aizaigu hor buklean gelditzen, eta dukoren ibilbidea ere, txalo jotzeko modukoa. Pixkat, euskararen kontuarekin edo oso benetan liberadorea da, holako elkarrizketak ainargi eta hola hain aske hitz egiten duen jendeakin topo egitea, ze askotan kostatzen zaigu ez, agarrotamentu batzu bat ditugu. Baina bai, kezkatu edo gure transmisio tresnak hain eskaxak direnez ez, batzutan sentsazioa dut trauma batzuk ez ditugula ongi azaltzen edo ez dugula jakiten ez, naturalidadearen gaiarekin edo, nik uste dut aurpegiratze batzu injustuak dira, ez dut justifikatzen ibili beharrik, baina bai badagola belaunaldi bat, naturaltasunaren kontra egin behar izan duena, hain justu ere, euskeraz kantatu alizatea edo euskeraz idatzi alizatea naturala iruditu dadin, guretzako. Euskal literatura da normalidadearen aurka sortutako literatura bat, ze normalena litzateke erderaz idaztea. Euskerazko rapa da normalidadearen aurka sortutako rap bat, ze normalena litzateke noski, erderaz edo inglesez, o dena delako, hori belaunaldi bateko trauma bat izan da, seguraski represio maila oso handi, eta oraindik ez, kolpe horren ubeldura horrekin gabiltzala edo. Eta iruditzen zai batzutan naturaltasunaren diskurso horretan gabiltzanean, ez dela erabat zilegia dena, ez? Batzutan, azten zaigula edo gune batzuetan bizi garenok, ez? Nafarroan edo Iparraldean edo Araban edo, euskerazko kultura oraindik ere askotan dela naturaltasunaren aurkako kultura bat, ez? Eta horrek eskatzen duela konpromiso vital bat ere oso handia, eta segurazki hain konpromiso vital handia eskatzen dionez jende bati, ez? Jende bati mingarri egiten zaio jende olako diskurso naturalista edo dena delakoak izatea, ez? Dena den hori, bakarrik txapa zarruno hau, eta eskerrik asko hitz egiteak eta ainargi eta ainaske benetan izan da gozada bat. Zuri. Ni badauket galdera bat, bale. Kaixo, saiatuko naz euskaraz egiten, ze ez da nire hizkuntza arrunta. Esan duzu, sailkapen desberdina dagoela, adibidez, musika, izarori, para izaro. Esan duzu, sailkapen desberdina dagoela, musika areto batean edo badagoela jazza, roka eta adibidez euskal musika. Nola ikusi duzu hori? Euskal musikaren barruan ikusi duzu bakarrik
Euskal Herriko kantari edo grup edo taldeak, baina ikusi duzu baita Euskal Herriko taldea, baina euskaraz egiten ez dutenei ere ikusi duzu sailkapen horren barruan. Bale, uste dut ulertzu dutela. Adibidez, euskal musika horren barruan, badau belako adibidez egoten da, baina Doktor Deseo ez da egoten. Hori da uste galdetu nahi zenuna, ez da? Eta bada egia, askotan bebai, zailkapen horretan ez dakitela oso ondo, noiz arte dan euskaraz sortutako musika, edo euskaldun batek sortutako musika beste edozein hizkuntzatan. Hori bebai, euskal musika dala, berez, edo ez dakit, zelan egiten da zailkapen hori. Belakok normalien inglesez abesten dau, euskaraz bebadekoz, baina euskal musika horren barruen dau, ja, nik bezailkapen hori ez dakit egiten. Neuk ere ez. Nik uste dut, egon bierko litzakela, euskaldunak musika egiten, bale? Gero, jasa euskaraz, nahi baduzu, guai. Popa euskaraz, nahi baduzu, bebai guai. Baina poparen lekuan, jasaren lekuan, musika klasikoaren lekuan. Ze gero, badau talde instrumentalak. Horrek, ze zailkapenetan sartuko zien musikan, hizkuntzaz zailkatuko bagenitu, ez? Inun bez? Ze mutuak die hizkuntzaz. Ez dakit izendan hori galdera. Bai? Bai, gutxi gora bera, bai. Izan da bakarrik zer ikusi duzun, sailkapen horretan. Adibidez, eta bakarrik ikusi nahi nuen zein zen zure kritika. Bale, euskal musika horren barruan ni ikusinaz ni, bai, zen ni nau hor, joaten bazara Fnakera edo Elkarrera ni hor nau. Eta hor daue bai, adibidez, Alos Quartet, ez dakidakizuen nortzuk dien, instrumentalak die normalien eta kantu bat edo lan aukitzen dabe letra. Eta hor daue bai Glaukoma eta Berri Txarrak. Baina nik esan diotena da, Berri Txarrakek eta Alos Quartetek ez daukie zerikusirik. Eta hori ez da apal batean egot, oza, zu Berri Txarraken bila basoaz, ez hoi ez Alos Quarteten apal bardinera, ze da bi universo. Orduen, hori nahi neban esan nik. Bai, oza, rock sailkapen batean badago rocka eta adibidez ipini alduzu, rock euskaraz edo. Hori da, nahi baduzu bai. Nahi baduzu matizatu hori da, zailkapen bakoitzaren azpian jarri euskarazko atala hori da. Bai, baina nik nire iritzi bat, usten badidazu, nire iritzia da nik nire ordenagailuan badekot karpetak, eta da iritzi bat, Nik musika adibidez ikusten dut hizkuntzetaz sailkatuta dut. Nik adibidez ez dut, rock radikal basko adibidez ez da bat ere, ez da parezitzen rock euskaraz egiten diren aldi horretako euskarazko, bakarrik euskaraz, egindako kantak. Ja, eta orduan, kanta instrumentalak non sartzen dituzuzuk? Ez dakit, baina azkenik... Edo adibidez, nire diskoan, nire gaztelaniazko kanta bat non sartuko zenuke? Ez da zentzu horretan, nik adibidez inglesez ari banaiz, inglesez ari banaiz, nik ez dakit, Britania Handieko talde bat, ez dakit, ez du berdin kantatzen edo ez du berdin sonatzen estatu batuetako talde batek bezala bai. Edo Australiako beste taldeak konparatzen ez dakit. Da toke bat. Bai, hori, baina adibidez, zuk zure ordenagailuan, zure karpetekin nola organizatu zure kantak, hori bai da bakoitzaren gustora. Hori da, bai. Nik askotan karpetetan koloreka antolatzen ditut kantak, koloretan. Kantek ez daukate kolorerik.
baina nik niretzako bai, ez? Baina gero, denda batean, ja, publikoa denean zailkapen hori, uste dut musikalki, estilo musikaletan zailkatu beharko litzatekeela musika. Ero zuk, zure etxean, nola zailkatzen duzun bakoitzak, eduka bere... Hori da sailkapen historia beti danik izan da hori. Bai. Nuntzatzen da horreka. Hori da. Folk, sorkuntzak, biak dira. Bai, hau zete duzun bezala, goza da Guretzako gu egin dugu, guk sentitzen duguna, gero sailtzaileak noski behar dute sailkatu eta zoritxarrez bai, euskal musika apartatua da. Hori gida, normalean izan beharko leike erremu guztietan, bai, noski. Bai. Ez dago mikrorik. Zuek bai, ez? Baneukan galdera orokor bat biontzako, baina ez dut egingoz, ez dut astirik emango. Orduan egingo ditut bi, bakoitzari bana. Eta ez dakit emango duen. Batetik lurraldetasunarekin lotua, edo izan daitekena, lurralde herri... Atzo ibili ginen hemen pixka bat, Ipar Euskal Herri, Euskal Herri, ze puntu arte elkarri bizkarren da gabiltzan, edo ze ezagupen daukagun elkarrena eta pixkat ez da baidan, baina inguruan arratzaldez. Gogoratzen naiz, iaz egon nintzela bidaia entzuten pagoan, entzun zintuztedan, jotzen. Uste dut diska berriarekin zan gainera, ez dakit Ego Euskal Herrira, uste dut gutxitan, edo ez dakit etortzen zareten, deitzen dizueten, zaharreman hori pixkat nekeza ez dan bihurtu, ez? Gurutzatzea, zubi horiek. Eta izar hori genero aldetik, zure izen propioz, abizen gabe, izaro, izenagaz, banda bat egaz, baina hor, zapaldu duzu holtza, eta ikusten dut musika eskolak eta neska gaztez josita eta badauz, baina hor badau betiko hori kristalesko zapaio, ez da nola esan, oso mundu maskulino batean, hasita antolatzaile eta programatzaileak, teknikariak, musikaria beraiek, kosta egiten da, ez dakit horren, badakita hausnarketaren bat edo eginda daukazula, da inoiz elkarrizketaren batean entzun izan dut zutez, emakume bezala, pixkat zure esperientzia mundu horretan, zenekeza edo nola jokatu edo genero aldetik nola ikusten duzun, holtzan emakume bat gaur egun, euskal emakume zergatik kostatzen da, eta Ipar Euskal Herriko musikari bezala tratu horretan, hegoaldera etorri jotzera, eta aber nola lehen baino horrezago, zailago, nola bizi duzuen. Naizuna, hasi. Ez dakit egia esan da Iparra edo ego histori bat da, garaia historia aldatua da. Lehen noski erresago zen, gaur egun aipatu dugu horretaz, mira proposmenak badira, eta badakit nire kasuan adibidez, enaiz egiten egin beharko nuke lana, promozio aldetik. Mira historian nago, musikari, eta Karoinak ez du denborarik ere, pixkat egiten dugu, laguntza pixkatekin, baina ez aski hori nabari da. Gaur egun ez da zuk egiten duzuna, badakit, ikusten dut ere nire alaban, nola ari da argazkiak eta kastinak eta hori. Da hori histori, bakoitzak egin behar du bere buruarentzat promozioa, ezagutarazi jendeari lehen baino askoz gehiago uste dut, eta kompetitzi gehiago da, askoz irekiagoa da, gaur egun, eta moda pasatzen da ziztu bizian, gaur egun ezaguna zira, bihar ez ezaguna, edo alderantziz. Bai, da zeharo ezberdina noski, eta egin beharko leike, egiazko lan sakon bat beti hor egoteko, eta kuraia asko, desazen diot, izar hori guztia egiteko. Ninago lasaiago, noski, nire adin handian. Baina, badakit ez da bate erresa, gaur egun, bai.
hori egiteko. Bai, gube iparraldera oso gutxi joan gara, baina kuriosoa da, niri bai, ni bizkaitarra izan da, niri gehiago deitzen doztiek Gipuzkoatik, Bizkaiatik baino. Ez dakit ze badan, baina Donosti aldetik gehiago maitena, Bilbo aldetik baino. Ez dakit ze gaitik da. Hori aparte, zure galderari erantzuten, ez dakit irakurri dozuen behin Belakoko Kristinak idatzi ban testu bat El Paisen, hori, emakumea, emakumea musikan ez, ja esangot matxismoa musikan, zeulan jartzen dugu fokoa jarri behar dan lekuan, dala matxismoa eta ez emakumea, orduen, matxismoa musikan, eta testu bat idatzi ban Krisek oso testu hona dela, gomendatzen dut irakurtzea, saiatuko naz asaltzen berak zer dinon, ez bauta zertatzen irakurri gero El Paiseko testu hori. Ni gotzen hasi estenatoki batera, enaz igotzen lehenengo, ni naz musikari bat estenatoki baten gainean, eta gero matizatu nahi bada, bale, neskanaz. Baina gizarteak gogorarazten dozte egunero, uneoro, neskana zela, beti. Adibidez, lehengo egunien joan ginen festivalei emoten jakuen sariketa batera, ez dakizan deitzen zen, fest uste dut, fest sariketara. Eta bertan, aurkesterakoen ni, aurkest Bilbon zan, dana ziren hori, Espainiako edo Europako promotorak eta produktorak, ez? Antolatzaileek. Eta aurkeztu ninuenien, Euskal Herrikue, producto de la casa, guai. Sube al escenario, Isaro, mujer y músico. Acompañado de Iker Uriol eta Julen, músicos, sin más. Kasi mikrofono kendu notzen, desanotzen, hombres, y músicos. Ze moten dago batzutan, biluzik urtetzen garela estenatokira edo ez dakit ba. Azpimarratzeko denbora guztian hori, ez? Nik egixedan eskamoduen sufridu behar dugu zela askoz be gauza gehiago mutil batek baino. Horregaitik, gero ez, horregaitik dauz askoz neska gitxia oiten da bienak oholtzetara salto mutilak baino. Ze mutil askori gizarteak lagatzen dotze igotzen estenatoki batera divertitzeko bakarrik. Neska bati ez. Ezin duzu divertitu bakarrik, ondo egin behar duzu eta gero divertitu nahi baduzu, ez? Baina mutil bat igual da, kantau oso txarto, ondoko gaztetxean, kamisetak endu, ke guai eres, tio, bai. Noieni, gaztetxe batera, azten az kamisetak entzen, eta ja ez da bardina. Orduen badauz, konbentzidu behar dugu jendea 5 bider gehiago. Niri pasabiatan behin, beti kontatzen dut, baina eske, jo. Bilbon kontzertu baten, gu ginen Cabeza de Cartel edo esaten dan hori, eta gero gure aurretik beste talde bat euen jotzen, ez? Beste talde horretan, dena mutilak, nire musikariak orain arte, jira berrira arte, spoiler txiki bat hor, mutilak izen die beti, 3 mutil, eta ni. Vale. Soinu teknikariak, argi teknikariak, denak mutilak. Vale. Geundenan, ni nintzelako Isaro, nire proiektua eta Cabeza de Cartel, gero, telonero, ez eta gustatzen, baina, gauza baltzaile eta jende pilo bat, ok. Dana mutilak, 20 mutil eta ni. Estenatokira igo ginen, soinu froga egiteko eta nire gitarristari. Bale, pues subetu, bale, ondo entzuten zara, bale, directamente berari, guai. Bateria igo, ondo entzuten zara, bai, guai. Bajista, ondo entzuten zara, guai. Eta gero, enbede niri begiratu, nire gitarristari, eta esan, ahora vamos a probar las cosas de la chica. Igo nintzen, desanatzen, oye, perdona, las cosas de la jefa. Ez? Eta, klaro, olako gauza asko dauz, dala superrastune eta supernekesa. Ni konstientenaz askotan, jendea ez duela egiten txarrera, baina egiten du. Orduan esan behar jako, guteko termino bat dala sniz, sin ninguna intención sexista, konturatzen garenean guk egin dugula, da, barkatu ez sniz, ez, da joen nahita.
Baina hori lanketa hori egin behar da, de desaprender. Eta une oro denbora guztian azpimarratzen neska zarela, bai, baina bebai hori geratu da zarra, zeia ez da binomio neska mutil. Askoz gehiago dau, neska eta mutil, da askoz gehiago dau. Orduen, ordanien bebai geratu gara, eta gauz oso zarrak, oso zarkitu da. Baina, bueno, asko dago egiteko. Baina animo, neska dani goltzetara igo nahi dozuenak, eta ez neska ez mutila ezaren danoi askoz begehiago. Azkeneko galdera baterako egoakian dago lik, ez da? Bueno, barkatu nira hotza, ez nazi bile juergan, dekot ez katarro, baina, bueno, apur bat bixo egin nahi zueten galderie da, ze bixo komentago zuen oin arteko karreran, puntu baten bierri zendo zuela Euskal Herritik urtetie, edo apur bat inguru honetatik urtetie, zuen musikie aurrera atatzeko. Adibidezuk esan dozu, Parisera joan bierri zen zinela, nik badakit izaron ezagutza hori, ja Kalifornian zauenien, enbider azizala pixkat geixau, eta batez bego hori, izaro bera baia bitarra izeteran, nahi dut jakinia herri txiki honek edo, bueno, bai, herri txiki honek muga jarriotzu esan zuen karrera hori hasteko edo indartzeko. Ni herri oso txiki batekoenaz, bai. Eta egia da, eta hau da raroa eta mingarria aldi berean, behin kontatu zidaten, lortzen dozunean exitoa edo en lo que sea, igual, zure karreran, edo zer, zure ingurua sailkatzen dela 3 segmentotan. Zure segmentorik hurbilena, lagun intimoak eta ezagunak, zure proiektuaren alde agertuko direnak. Gero, bigarren segmentua direla erdi ezagunak, ezagunak direla baina ez lagunak, eta zure kontra agertuko direnak. Eta gero, 3. segmentua ezagutzen ez zaituztenak eta zure alde agertuko direnak. Eta nik uste naben mito bat zala, baina nik konturatu naz, bigarren segmentu hori existitzen dela, eta nire ezagun asko lagunak ez ditudanak, nik jarri otestana, aurten lehenengo aldiz, niretzako dela oso garrantzitsua, eta ez da etorri inor. Segmentu horretako inor fijatu nazela, ez da etorri inor erostera, ez dira etortzen kontzertuetara, badago segmentu bat, eta herrian pasau jata, que te va bien ni me pica. Moduen, sentsazio hori moduen. Eta ni sentitzen askoz erosu hau Donostin, egia da. Nire proiektutik. Eta sentitzen dut beste maitasun bat, puru haua. Donostin. Kalifornian bebai puru haua sentitzen naben. Hori ez dakit zergaitean, da fenomeno psikologiko bat gertatzen omen dana. Ja. Tesori. Ez da gini utzi nahuzu, itzika utzi nahuzu nire. Herri oso txikia gare, eta herri txiki hortan Euskaldunak eremu txikiagoa da. Eremu txiki hortan militanteak edo euskaltzaleak eremu txikiago ino. Beraz, momentu batean, urte batzuk pasatu eta itzuli osoa egin duzu mira aldiz, eta bakarrik hori behar nuen beste aire bat hartu, eta pixkat erren nintzen, nintzen, hori bakarrik, hori sentimentu oso normala da, edozoin bizitzan uste dut, edozoin. Eta hori egin eta gero, noski, beste puntu batetik ikusten duzu zureak, zure eremu naturala, beraz, erran nuen bezala, plazer handi batekin itzuli naiz eskolegiera, eta beste lagun batzuk, beste musika batzuk, eta hori oso arrunta zen, oso naturala zen niretzako. Baina uste dut da, bakoitzen bizitzan,
behar bat. Beste distantzia bat hartu eta beste modu batean ikusi. Nortzaren, zure ere. Ona eta txarra, eta onartu. Eta hori. Perspektiba hartu. Orokorrean bizitza ona da, perspektiba pixkat hartzea. Bai. Ezkera. Epa, eguardion. Ni galdera, komentatu zuen, bi belaunaldi, urte asko pasau die, nik errobi esautu neban umetan, eta izaro esautu neban eraineun, nea labiak edizku erosi zebalako. Ikusi desberdintasun askoa, hela. Pixka beste puntu bat ikustiaren, berdintasun bat badao, urte asko pasau die, baina, bastakit. Eta musikaldetik, bastakit. Netako beti izan da misterixo bat, zela sortzen dan doinu bat, abesti batena, hori berdin itxen da, prozesu hori, Uste dut baietz. Ez nuen ezagutzen izaro, baina uste dut baietz, senditzen dut bera entzunez bakarrik edo ikusiz, hori da konstante bat, ez? Guk nahi dugu zerbait espresatu, gure medioekin ez egan nahi du musikarekin, edo abots, edo tresna batekin. Hori beti danik eta beti irako izan den da. Elektroninakin edo irusokako gitar bat... Edo albokakin. Edo albokakin, zerbait erran, zerbait gure gandik etortzen dena, gure, uste dut, gure herritik eta alde berean unibertsala albezain posible, eta hori da nestatak konstante bat, ez? Ez dut uste. Ez dut ikusten hain beste diferentzirik, artistiko. Bai, danik, hori gaur ezagututa, uste dut, gehiago daukagula komunean, ez? Desberdin baino. Hitz egin dugun guztian, desberdina daukagun bakarra da, adina, generoa edo ez, desgenerizatzen badugu, eta jasta. Eta bera jaio zala Baionan, eta... Ni baino askoz politago zara. Eta hori besterik, ez? Azkenien nik uste dut musikak tratatzen gaitu danok, sortzaile danok, sortzaile moduan, pertsona. Eta gero gizarteak ja matizatzen gaitu. Baina matizatuko ez bagintu, dekuago askoz gehiago komunean, desberdin baino. Osa, gaur entzun da, zure erantzun guztiak, amen. Orduan, bai. Beraz, aipatu dugun, hasieran aipatu dugun jauzi hori, urte jauzi bada, baina ez da hain handia jauzia, ez da? Hori da, ez da. Antzekotasuna handiagokan aurkitu ditugu desberdintasuna, baina... Bai. Bueno, horrekin geratuko gara, orduan.